Amaiera ote da, ez, Amaia ote da, Amaia Montero. Amaiera, burutzapena, azkena, akabantza, akaboa, agur. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Kaixo, ongi etorri txosnetan zipaioak onartzen ez dituen podcast bakarrera. 14. kapituloa. 14. kapituloa zipaioak esan hartzen txosnetan. Inork ez da fijatu izaren, podcast gutxik aguantatzen dute 14 kapitulo. Bakarrik fuerteenek aguantatzen dugu. Eta bakizu zer egiten duten podcast ez ainonek. 12. amaitu, tia. Eske, 12. amaitzen diren podcastak dira eskasak, ez? Bai, gelditu dira erdi bidean. Ez, hori zen bif zuzen bat, ez dakik zuzen bat amaitzen diren 12, baina, bueno, pues, gure garaianek egin zuen podcasta gurekin konpetitzeko, eta amaitu denez ja, relajatu baitezko, orduan, txalo bat guretzako. Esaten genuen bezala, hau, eta tituluan ikusiko zen ez bezala nola bai, Belarri janaren lehenengo temporadako, edo lehenengo ronda honetako, lehenengo faseko, izkera maziztan lehenengo etapako, lehenengo kapitula orain bai txalo bat. Lehenengo kapitula ez moierako kapitulo. Azkeneko kapitula, claro, temporadaren amaiera. De repente, lehenengo, orain bai, aurreko guztiak... Hau da, mitiko memeak nola sartzen zaren unibertsitatera, nola irtetzen zaren, bagaude nola irtetzen zaren modu horretan. Ez ezak egutze egiten ja. Eta lehenengokoak ikusita, ume bat ematen, nik utzirez ume bat ematen dut. Nik orain ditut kriston ojerak, oza, fijatu naiz lehen izpiluan, boa. Eta nik ematen dut, umeak begiratzen ditu, Ez que, hori ez dugu kontatu, baina saio batetik bestera Martinaten gaude sotano batean garaia robot batzuk. Bueno, Belarri janako platoa da interestelar bezala, ez? Kanpoan pasa daiteke urte bat eta erdi dela daramaguna podcastak egiten, baina hemen barruan pasa dira 20 urte eta gaizori gaude. Vale. Gaurko kapituloan egin nuen hitzekin amaiera kontzeptuari buruz, no? Aprobetxatuz Belarri janaren amaiera... Hau da, goretzen duzu 20an jartzen zerion pertsonatik, KMK, etxen eugan como ya ese errezateko eta... Bueno, gaur amaierak, no sé zer errezateko. Aukera ezberdinak zeuden bat zen KMK, nahi tu, ZMZ, aki. Ikusten nuenean nire nahi handia 20an hitz egiten jartzen zuela hor, txata. Ikusten nuen norbait zela. Baina zen euskeraz txat. Edari txarrori, hor txata. Inoiz baino hitz joko gehiago ingo ditugu gaur. Eta de hecho horretaz hitz egin nahi nuen hasieran, hitz egingo dugu amaierari buruz, jarriko gara apur bat filosofiko, baina hasteko nahi nuen komentatu auzi bat burutu hitzari buruz. Zuk badakizu burutu ondo erabiltzen? Bai, joan nintzelako EHUko ikasgai guztietan dago euskararen arauak eta erabilerak eta dakit horregatik, bestela ez nuke jakingo. Justu horretaz aritu naiz ni ere, gaurkoan. Burutu, ez dakinarentzako, ez delako egin. Zuk zenuke esan behar bihar makarroiak burutuko ditut azaltzeko. Agian gaur makarroiak burutu ditut, baina burutuk esan duena da bukatu. Ekintza bat... Jan behar zenuen plater guztia, bestela ez dituzu burutu makarroiak. Eta dik badaukat... Anekdota bat daiko hona. Bueno, bitartean, Martinek hemen jarri du link bat de Nigeria. Hori da kontatu nahi duena. Txan. Testu ingurua. EHUko euskara klaseak. Nire helburua klase horretan. Alboan neukan lagunari farre araztea. Nire metodoa. Ordenagailuan gauzak idatzi eta bilatzearen bitartez efektu bat eragita beragan. Orduan batean azaltzen digute burutu gaizki erabiltzen dela orokorrean, anistasun bezala adibidez. Eta kompromiso ez da esaten, ez da kompromiso. Kompromiso, eta ezin da esan zugaldatu, esan behar da kozinatu, bueno, ez da egite. Burutu, ezin da erabili esateko egin. Gehienez, bueno, erabili behar duzu esateko bukatu. Eta ni hor buruturekin txiste baten bila. Eta, ez da egitzeko aterrizitzen, ideia majestuosoa jartzeko Google Mapsen, burutu Afrika. Aurkitu niolako bantza Ubunturekin edo zerbaitekin. Orduan jarri ginen burutu Afrika, eta zuzenean Google Mapseko satelitea abiatu zen Nigeriako kostaldeko marine eskola batera, osea, base militar batera, zeinetako eta zindakizut gaur egun ez den arren hori agertzen den lehenengo irudia, burutu Afrika, bilatu eta agertzen zen lehenengo irudia zela, hau,
Direla, formazio militar bat egiten burua lurraren kontra. Menua flow, Hau da, benetan, demonstrazioa Euskalduna garela herri... el pueblo elegido, universo. Horrelako kasualitateetaz gozatu dezakegulako. Ze polita. Vale, listo. Zorionak euskera, 2025 urte. Eta hori zen nire ekarpena burutu kontzeptuari buruz. Oso polita. Ongi egingo genuen zen komentarioen repaso bat, ez? Hori da. Hori zegoen modan lehen egiten zuten, 2006an el Rubiusek eta horrela egiten zuten, erantzuten... Eta ez dugu ezer esango guk ere egin izan dugu. Uste dut bitan egin dugula. Topa, uneko kapituloan zela 7. nago, eta ja bikoiztu dugu. Lokura da. Bueno, sin más. Zara hemen... Entzuleak ez ditugu bikoiztu, murriztu ditugu igual. Horregatik bukatzen dugu, ez? Hori da. De Belarejana no se puede vivir. Jakin behar da noiz retiratu, hori futbolista guztiek esaten du. Jakin behar da noiz itzuli petankara. Hori da. Orduan, komentarioak, nahi guzu hasi... Askot, behin baina hori hautan egin dugu, baina badaude batzuk berria komentatzekoak. A ber, dago, azkenengo bideoan... Hori saltatzen dugu. Vale, saltatuko dugu. Vale, dago pertsona, deitzen dela Jimmy Bob, Sara Purbat astuna, Jimmy tio. Gainera, Jimmy Bob izena da NPC izena. Guztiz. Zapaten du egongo dela erreka ertz batean itxaroten pertsonaia garrantzitsuena etortzera eta eskatzera 4 artile eta 5 egur zati bere familia devastatu dutelako barbaroek beraldea guztia. Bueno, daukazu, sinbaz, NPC izena, Jimmy Bob, jarri duzu 4 aldiz, bideo desberdinetan eta TikTok desberdinetan, hitz egiten dugula txarto euskeraz, Boliviar baten aholkua zuk hitz egiten duzula guk baino beto. Nik baino beto, seguro, baina Bolivia da Latinoamerikako herrialde bakarrentarikoa ez daukala itxasorik. Toma. Eta fijo esen egiela burutu ondo erabiltzen. Bigarren komentario. Oxymoron deituriko tipo batek. TikTok baten zeinetan agertzen nintzen ni esaten COVID garaian, dela bizita gutxien euki dituen bideoa, por cierto, juntzei destik ustera. COVID garaian, jendea zijola Treviñora bertan beste araudi bat zegolako, ez da gizer, jarri zigun, ez bakarrik Treviñora, Villaverde de Truciosera edo Castrora joaten ziren alarma egoratik ies egiteko. Hau da, txibato publikoa TikToken abizatzen jendean hori zijoan, eta gainera, Villaverde de Trucios. Osea, jun bazinen Villaverdera, de Trucios, zehazki, jarri komentarietan ere bai. Gero zegoen beste pertsona bat, normalan ez da esaten izena tal, ez sartzeko, bueno, B. Pérez 99, dela politologoa, egiten dizkigulako denbora guztian zuzenketak, zuzendu dizkigu bi gauza, eskerrik asko zure ekarpenagatik, Pérez, ari ginen hitz egiten estatuaren biraketa autoritarioz eta esan zuen. Baina hori, estatuaren definizioa da, berdin zaite estatu kapitalista edo sozialista izatea. Ez zuen ikusi lehenengo kapituloa Belarejanekoa. Ez? Ez dakite horren inguruan hitz egin genuen. Nik egin nuen aipamen bat esaten, guk, onartzearen bitartez, gure podcastak belarria jana dizula, ari gara egiten, estatu sozialistak egiten duen berdina dela, adieraztea berea dela klase dominio bat. Eta ez da berdina, dominio bat egitea biztanleriaren 99%aren gainean edo 1%aren gainean, que se jodan eta jazta. Gaur, apurtuko dugu botoi hori. Jordi Wilden inguruan izan direla oso ondo jondiren bideoak, hor batek jarri zigun... Perezek. Berdina da? Bai. Buah, txaban. Zan zigun, fasismoaren eta erreakzioaren artean bi mundu eta erdi daude. Bueno. Analizi bideo, zerbait gara izateko hori buruz. Pues sin más, guk Jordi Wilden bideoan esaten genuena zen, hori izan zitekela tresna bat normalizatzeko gero eta gehiago ideia fasistak, ideia reakzionarioak dira barreiatzaile bat fasismora heltzeko, eta askotan aipatu dugu, fasismoa ez da fenomeno historiko. Eta de hecho, uste dut esan genuela mila aldiz ez okertzeko, porque esen zuzen izango, evidentemente, BJ Pérez, 89, esatea Jordi Wilde fasista antolatu bat denik, baina bereizketa horretan eskudatzea ez dakitze postura defendatzeko, pues bueno, tío, batak bestearekin harremana du eta uste dugu era bateratuen ulertuta hobeto hartzen diogula kezka bizi dugun momentuari. Horrein, dator personaje oso importante bat, dagoat alarma, jarrita horkatu, bai, alarma bat neukan. Bueltatu da Jennifer Lopa, oberena, maite zaitugu Jennifer Lopa, besteak ez. Dauka perfilo garrazian txinpantze baten arpegia. Egingo dugu egun batean kedada bat Jennifer Loparekin. Esan zuen, eskuntzako podcastean esan zuen. A ber, ea irakurtzen duan, ondo, gero Jimmy Bobek botako dit bronka. Meritokraziaren alde. Geunden hitz egiten eskolan sustatzen den meritokraziaren inguruan, ez dakit zer.
Erraza da, jente gitxik eitxen dakixen zeo zer, badakizu eitxen asko pagakotzue horre eitxik. Eitxen dakizun hori edo zeinekein albadau, ez tozue horren beste pagako. Erraza. Bueno. Tiponek... Jennifer Lopa, baina jendea ez da jaiotzen jakiten. Orduan, klaro, jakintza eskuratzea, bakoitzak tresna desberdinak ditu jakintza eskuratzeko. Tipo saiatu da refutatzen kapitala oso, ez? Esan du, erreza da, ez? Azken finean, zuk baldin badakizu egiten zerbait, inork ez dakin egiten, adibidez, Belarrijanen komentatu, 6 aldiz, asko hortandiko dizute, de facto. Hori da. Zuk baldin badakizu, ez dakit, malabareak egite ez dakit zerekin, bueno, asko gustatzen zidan beste komentario bat, TikToken, besterik gabe, ez dakit zekapatulotan, buru jana. Osea, pertsona honek ulertu du. Ulertu duen pertsona bakarra, kokazta ulertu duen. Bien, eta pasatu baino lehen ekarri dizuan sorpresara, nahi nizun galdetuan, temporada izten ari garela edo fase bat, gure bizitzako ziklo bat. Ematen du graduazioko diskurtso. Apur bat hori egiten ari gara, ez? Degradazio diskurtsoa. Zein da zure ustez bizi duzun esperientzia pertsonal guztionetatik highlight edo momentu honena? Podcastarena. Zurekin grabatzea. Etorri zirela bi txap, jugargan nik ustut eman nahiziatela txapa eta nik eman nien txapa bikoitza. Eta gero... Etorri ziren podcastaren daria bai, zurekin eta eman nien kriston txapa eta piratu ziren. A ver, baina en plan ondo, Ez que ez daukadan ez lagunik behar du norbait hitz egiteko. Niretzako daude bi momentu... Eta gero, barkatu, eta gero pertsona batek esan zidan, erratu zen nik ustut izenez, ez programaz, ea nintzen barratik kalerakoa. Txarra, Niri galdetu diate haber nahi zen benetan zabizekoa. Eta esan barri zanien, ez, evidentemente. Osa, ulertzen dudala naz menundua, baina ez nahi zela ez. 15 minutu goaz, Apurra gutxiago, baina hortik. Nire ustez bi highlight, ezin izan ditugunak lehenago komentatu bestegulako tartea hartu, baina lehenengoa. Gaztea ez barkatu. Goazen buruz hitz egin dugu askotan, baina batean bereziki asko antzartzatu ginen, esaten giletak erazten zituztela egunero, disimulatzeko 40 urte zituztela eta bar. Eta reel bat atera egin horrekin, eta zinda gizuet, harreman zuzena daukadala Belarrijanaren sareak kudeatzen dituen langilearekin. Goazeneko, esageratu gabe, 6-7 aktorek, aldi berean eman zioten like bideo horri. Bidali zuten euren talde. Bidali zuten nahi WhatsApp taldera, eta ez dakit nahi zuten intimidatu, edo ez dakit nahi zuten. Jarri ziren modo basapiztiak. Ez dakit zen basapiztien bully rollo bat, como de badakigu gutaz ari zaretela, eta neurriak hartuko ditugu, ETB-ko abokatuak bidaliko ditugu, edo Gilleteko abokatuak. Baina hori, denek eman ziguten like aldi berean. Nahiko... Horrek demostratzen du Euskal Herria oso toki txikia eta putrefaktoa dela. Eta beste momentu estrella bat niretzako da, Bilboko ascensore publiko batean nengoela, gazte batek, hemendik nire agurrik beroena jarraitzen badu entzuten egun horretan eman nion lotxa eta gero, atentzio ditu zidala, esaten American Way of Life, nik ez niola ulertu hasieran eta gero esan zidala, esas gafas me sonaban de algo. Eta izan zen justo apagoiaren eguna eta gelditu ziren 7 ordu igogailuan horrela. Eta nik ez nuen jakin nola erreakzionatu, así que barkamenak ebendik berarentzako. Eta orain bai, hasi baino lehen amaieraz hitz egiten apur bat seriago jarritea edo, prestatu dut, lehen aipatu duzulako, eta komentariok repasatzen ari garela, azkenengo bideoan, 13. gaztetxeen ingurukoa, ni nengoen hor rebisatzen, pues, lehenengo unetan saiatzen naiz begiratzen abertzen bat bizita ukitzen dituen, ez dut komentarioak egin horri buruz. Eta bapaten ikusi nuen 25 komentario zaudela bideo. Arraroa da, rekord. Oso arraroa, rekord totala, porque de hecho askotan esan dugun bezala, eskertzen dugu komentatzea, eta, pues, jo que sé, TikToken agertzen dira tarteka, YouTubeen, ez dira gazi agertzen, 2, 3, bat, nena, de repente 25, eta esan nuen, hemen errore digital bat gertatzen ari da, edo zerbait oso berezi gertatzen ari da, eta hori da gertatu dena. Orduan, jungo gara jartzen postprodukzioaren bitartez komentarioak, baina irakurtzeko modua ikusita pertsona bat ekartu duela, sekulako lana, diskurso, neurri batean, zentzuzko bat egiteko hor. Bai, tarteka daude barra batzuk. Gaztei buruz, gazten politizazioa, zer nahi dugu gazteok, zer gertatzen ari da Euskal Herrian, lan baldintza, gai asko tratatu ditu, eta iruditu zait, nahikoa hona zela, abesti bat egiteko bezala. Orduan, entzungo dugu, azkenengo
Azke, Ematen du, zegoen inglesean ariketa bat, reading baten, sartu behar zentuela zatiak testu batean, Bai. eta zentzu edukitzea. Ematen du ariketa hori, porque ordenatu behar, Claro, eta ez da ezer ulertzen. abestia sortu dugu, niri ordenagailuak eskaintzen Vale. zidan ordenean. Eta besterik gabe, abestia deitzen da Gazteon galderak. Izan zideken Ernairen topaguneko abesti bat. Bueno, besterik gabe. 3 minutu dira. Lehenokoa baizan euskal herria eta orain. Ematen dut Toy Storyren intro bat edo horrela. Legeak zarrak gehatzen ari dira, galdetu gabe ez goaz inura. Gaztear hiru gauz hauek aldetu behar dira, zer espero duten, zer nahi duten, ta berborroka egingo duten, jendea juntatu behar da, alde guztitakoak, lana zer nun daue, te bizitza guztia ez da kazula, xurrutasunik noiz jungo zean kalera, azkenean dezitzatea. Jazpetxera jun, eskalera atea galdetzea, bizitza baten zer espero duen ta zer eskatuko zun galdera. Horin berda, ez dakigu zer nahi degun euskal herrian, galdetu zer nahi dan, herri bakoitzean ta ez ekskluitu. Ez eskluitu! Aurrera ez da berez, idea jarra zer, la verdad. Deote, Ituz, ez da berazko gazte jandea, mobilizatzeko. Ez da asko behar. Gazte jendea ez gaude leku berdinean lanean, pasoka aber nora iristen jatzen taber, aber zer pentsamendu dakan jendeak. Euskal herria zer, bestela gezurra da dana. koroak, Askok eskura dakateta ez dakatenak, zerta borrokatu nahi, bada galdetuta aukeratu berko da zerta nola egin. Bestela denak konforme gaude, Hori da bere usuari izena, konforme gaude. Lasai bestela ezer galtzekorik, ez dakat irabazteko bai asko, batek bakarik ezin du ezer egin. Galdetu zeba ez bestela da, erretza zu polizia, ta gazteak dira herrikoak ez eskluitu. Ez eskluitu. Baikotzadan bezala dalako, eskluitu bakorrik zipaioak txosnetan. bakoitzak berak ikusiko du, atzera behiatu edo zer borroka egin. Dago Era errepikatzen. batera edo bestera, aldan bezela galdera, hori iritsiko da enaiz gelditu. Peiore para zeta zaiatuko duten podcast gehiago behar dira, Euskal Herrian jarraitu horrela. Eta solo honekin amaitu da. Egia da jende askok egin duela ja. Haupa konforme gaude eskerrik asko. Galdera importante jartzen ditu. De hecho, Bai, momentu bai. batzuetan ematen du gure esku dagoko abesti bat. De hecho, da, aurten gure esku dagoko egin duen abesti hau. Baina hobea, asko hobea. Politikoki asko zeduki Bai, gehiago bai. du, egote baino aipatzen Marijaia eta Zeledon eta talo jango dugu ez dakin nungo plazan. Osea, hemen esan du, zer nahi dute baztek? Borrokatzeko prest daude? Osea, Ez da inzaia esaten du. esaten du, ez da intzaila gazte jendea mobilizatzea. Gero esaten du, gazteok ez gaude deno batera Ja. lanean. Baina ez dut uste bera gaztea denik. Zerretik esaten dit, puntoa jarri nahi zuen bakoitzan Eta ematen zion komentario enter, ja, desberdin ja. bat jarri duen bat ez dela. Ez da jartzen maiuskula, Edo ez da gaztea, edo oso gaztea da. Ume ja, bat. igual ditu 7 urte. Horretaz jarri naiz. Bien, amaitu dugu lehenengo zati hau. Bueno, hitz egingo dugu gai oso sakon baten inguruan dela amaiera. Bai, osea, gure Sakona izan podcastaren ezaugarri bat da egiten dugula como farrez eta gizerta gero batean. Bai. Momentu geopolitiko. Bai. Baina, osea, zentzuzko dela, no? Agian ez dugu Igual oso ustartu behar ditugu hobeto edo tonua moderatu behar da gehiago. Bueno, sin más. Ondo. Gainera gaur Amaituko kriston bero denez ez egiten dugu, zaigu ni nago sudano Nire bai, mogollon nire el bai. coche. Hitz egingo dugu
Ze gauza amaitzen dira, Martin, zure ustez? Ze gauza Edo amaitzen ez dira dira? amaitzen. Ah, ez dut Eta nuen sekzio hau. amaitu beharko liratezke. Amaitzen diren gauzak eta amaitzen ez direnak. Hori da. Amaitzen ez dena... ez dakit, zuk dago zuzaret buruan. Ez que daude gauza batzuk ematen dutenak amaituko direla eta ez direnak amaitzen. Adibidez, zuzuaz pegatzen dizu, barberiara egitera como de modernitos buzkut daukatela espiral bat horrelakoa, gorria, urdina bai, edo eta degradean zuria. horrelako Hori da. gezi bat batean. Horrek ematen du amaituko dela eta ez da amaitzen. Ari zara rulo horretaz. Bai, rulo horretaz. Horrek ematen du amaituko dela eta ez da amaitzen. Vale, Eta ere, Euskal Talde pegatuen azken kontzertuak ematen du amaituko dela eta ez da inoiz amaitzen. Gero aldatzen Kontzertua dutelako, beraz. hori da. amaitzen dutelako. Ematen du ez dela amaituko inoiz, baina amaitzen da gatza. Ja, hori Etxean. egia da. Hori da, aukera hori on Carlo bat Paiak ere emateko esaten du. belarri jana zure Baina hausokidei. bapatean konstiente egiten zara, hor barruan zegoen gaz guztia, orain Claro. zure gorputzean dagoela. Claro. Eta kezkagarria da. Amaitzen diren gauzak, bentiko, zuk esan edo hori. Bai, dago esan... Ingelesez. esan. Ingelesez esaten dena, friend, boyfriend, girlfriend, denek du gate end. Daizu zerk ez duen end, eta hor sartzen duzu zure Nutella. afizio de Nutella. Jatzen zuten hori tuentien, en plan Nutella. Nutella horrekin estetika Bai, hipster bai. oso batzeko ere. Jartzen zuten tuentien, bai. Hori da, Nutella erosteko nahikoa dirua zenuen bizitzako momentuan euki dezakezun aspirazio bat, ez Nutella erostea. Nik bere garaian amesten nuen aceituna poltsa oso bat erostearekin. Osea, erosi eta jan. Eta behin eginda esaten duzu, pues ya está, hau zen bizitza. Ja ezer gehiago bizitzan. Dago esaldi bat, ez bat buruz ze filosoforena den. Vale. Puede que llegue el final, ez begiratu hemen, Ez. pero no acabará nunca. Joder, tío. Hegel. Ez, da, Jersey Shore amaituko zenean, jartzen zuten esaldi hori denbora guztian. Puede que... Claro, porque Jersey Shore amaitzen da, baina usten du kriston oinordetza kulturala, eta txoniek eta kaniek jarraitzen dute beste forma batzutan. Eskerrak ere, porque nik uste dut mundua benetan amaituko dela, txonirik eta kanirik ez daudenean. Claro. Hori da sintoma oso txarra. Bai. Zerbait esan nahi nuen, lo de... dago beste esaldi bat Pitbullena, lo de time is the life, but life is time. Bueno, nahi duenak bilatzea eta jarri guenteretan, porque ere da horlako maila oso dialektikoa. Gorena. Mr. Worldwide. Amaitu zen Pitbullen hilea, edo inoiz zen hasi. Inork ez du arrazirik nik dela Pitbull abeslaria hilearekin. Txakurrenak bai. Bueno, Pitbull txakurrek ere hile gutxi daukate. Bai, no? Horregatik, bueno, ez dakit. Horregatik ditzen da Pitbull. Nik uste dut eman ziotela bi aukera, Don Limpio edo Pitbull, eta esan zuen, pues Pitbull. Orain modan jarri da, jutea Pitbullen kontzertula kalbarekin. Eta tipoak se las gota, osea, ez du txarrera hartzen. Ja. Baina, lokura da. Humorea dauka. Estadio oso jendea kalba jarrita. Da zerbait belargana algen nuera lehenago komentatu, eta ez dugu orain di komentatu, baina da, bueno. Ez dakit nola komentatu ez dugun fenomeno da hori. Eta gero nesun galdu, edakizun zein den desberdintasuna espirala eta buklearen artean. Ba, ez dakit. Bukleak dauka amaiera, barkatu, amaiera dauka, delako etengabe bere errepikapen bat, baina espirala doa puntu zentral batetik, azten da kanpora Zabaltzen, edatzen, infinitoa. eta agian ez dauka amaierarik, hori ez dakigu. Badizu zer den galdera ona amaiera duen edo ez, hizkuntza baten posibilidadeak zerbait esateko. Zuk zer da ematen dizun sentsazioa. Amaitu daiteke, esan daiteke hizkuntza baten esan daiteken guztia. Ez munduak jarraitzen duelako garatzen. Tipo? Munduak garatzen jarraitzen duen bitartean, Lexiko berria sortuko dela. lexiko berria sortu beharko da. Vale, Ez? irabazi nauz. Harreman, bueno. Behin beste batek ere batzi zidan nauzia esaten, zenbakiak infinitoa direnez, hizkuntza esan ditzakezunez, zenbaki guztiak. Claro, hori egia da. Bueno, Serio jarri dago bapatean, bueno, super serio. Hitz egingo dugu ez. Askotan Llegatu gara lo que errepikatu juramos dugu. destruir, Bai. podcast, horlako datu kuriosoak, jendea harritzeko komentarioak, nazka, amaitu behar dugu podcasta, Ja. aizea sartu dadik Bai. horretan, eta izerdiago kentzeko. Askotan errepikatu dugu dagoela ulerkera bat horrela munduaren amaierarena. Eta tristea da, ez dagoela ulerkera bat kapitalismoaren amaierarena. Hori da. Eso es lo triste, izan beharko litzatekela alderantziz, kapitalismo amaitu beharko litzateke eta mundua ez, baina ematen du, pues, gertatzen ari dela kontrakoa. Guk ez dugu uste mundua amaituko denik, nik gutxienez. Edo ez gutxienez eguziak estan dagin arte. Hori da. Uste dugu amaituko dela, bueno, bizitza orain bertan ezagutzen dugun momentu, ezagutzen dugun moduan, eta, bueno, sortuko dira hainbat aldaketa gizartean, amaituko dutenak bizi eredu honekin. Eta orokortuko dela miseria. Ez da zerbait hemen esaten duguna, biziketa orokorrean. Bai. Jordi Wilden horretan ere, beti goaz Jordi Wildera, baina jendea konstiente da,
kapitalismoaren krisi delako hau, izaten ari dela sakonekoa. Eta hori gainera da, aipatu dugu ere, profezia autokumplida. Ze munduaren amaieraren ideia zabaltzeak balio du ez ekiteko, edo ez ekiteko horren aurrean, vamos. Eta zu guzti baguzu mundu amaituko dela, eta gastatu dituzu zure ahorro guztiak sekta batean, bigarren mundura juteko, edo bunker batean, literalki zure mundua amaitu da. Eta zuk pentsatzen baduzu ez dagoela eser egiterik, ez duzu eser egingo. Osea, da kapitalismoaren mekanismo bat, munduaren amaieraren ulerkera guzti hori. Esperantza bat badago gaur egungo munduarentzako, ze, claro, kapitalismoak zabaltzen du irudi hori mundua amaituko dela, baina kapitalismoa zilegiztatu behar du. Orduan saldu behar du, pues bueno, gaur egungo mundua desiragarria dela, eta bar. Dena den, askotan esaten dute, saldu nahi digutela que vivimos en el mejor de los mundos posibles. Nik uste dut gezurra dela, ja ez dago eskutatzerik, mundua txarto doala, vivimos en el menos malo de los mundos posibles. Hori bai dela asko errepikatzen den zerbait, ez? Bai, genocidio Gazan, baina McDonaldseko oferta berri hau. Gutxienez. Eta, karo, eta hor dago jendearen konformismoa, pantomima fuleko bideoek nik uste ondo erakusten dutela hori, adibidez, egongo naiz lan honetan, ez nago kriminalizatzen jende hori izaten duena, baizik eta nago kriminalizatzen tristea dela ez eukitza espektatibatik asko zaratago dela fenomeno sozial bat, Bueno, egongo naiz pertsona honekin dela erdi jatorra, ditut 35 urte eukiko ditut zebe alaba. Bai, total aurtzen debia hortze dagoenez, pues, ez da... Bueno, bai, hori. Sin más. Hori da kondenatuta gauden bizi eredua. Hori da. Etengabe onartzera dagokiguna, pues izango balitzu esala egon daiteken gauza bakarra, edo hobeto esan da zuk esan dago, ez dela, izan ziteken okerra. Hori da. Eta askotan ere, esaten dute, etorkizun hori imaginatzearen faltan, botatzen dugula begirada atzera, gero ikusiko dugu tendentzia politiko batzuk daudela hori espotzen dutenak, baina ere ikusten da industria kulturalan. Dago termino bat, retromania. Retromania. Hori da. Ja adirazten duela originaltasun falta, zeo zer berria imaginatzearen falta, ninoa txandal batekin ematen duela futbol salako 96ko entrenatzaile baten eta daramadala Kriston Piketoia, dena dira remake, revival, reboot, no sé qué. Edo sekuelak, prekuelak, live action. Ikusi duzu live action Lilo eta Stitch? Ikusi nuen. Ikusi duzu norzen originala Stitch, orain egin dute monigote bat CGI-rekin. Bagizu norzen castinean lehenengo aukera? Nor. Cecilio G. No, Ilea urdina dugulago, eta, bueno, sin más, kostatzen zeialako hitz egite. Osea, ez duzu ikusten badagoela aukera bat hor. Hau, bururatu existiet esan nuen, ez da egite existituko deguna, alko dudana esan. Eta, heldu da. Ez duzu irudikatzen berak onartuko zuela ere bai. Tipori onda, da suizan papera. Nik uste dut dela... Ez lukelako aguantatuko enbeste rodaje. Baina Stitch hori da, destrukzioa, kondena, destruitzeko sortu izan den monigote bat zeinak, nahi duen ez destruitu. Baina, bikoizteko egon barzera formal aulki batean mikroritz egiten. Baina ez nago bikoizketa, ez nago aktore izatea. Bale, aktore. Bale, bera mozorrotxea Stitches. Alien, agertzen diren alien horiek izakiak izango dira, zerratik Stitch ez da izango izakia ere bai. Egia da. Koikili G. Bargatu, sin más. Sartu nahi nuen eta... Vale. Orduan, munduaren amaiera honen aurrean aurkitzen ditugu jarrera desberdinak, triburbano desberdinak, eta bar. Nik daukat teoria bat dela gaudenan krisian eta ziklo politiko berri bat aktibatu behar denan munduan daude obra gehiago. Zara fijatzen dagoela dena obretan? Obrak tipo kalean. Bai. Claro, zerbait eskutatuko balute bezala. Baina, karo, gero krisietan ere ikusten da langile klasaren potentzialitatea. Orduan, gero eta obra gehiago, gero eta andamio gehiago botatzeko pankartak, baliarla todo petunia, manietan botatzeko hortik. Hori da nire teoria, Eta, nago, pentsatu nuenetik, duela urte bat, denborak ez dit, arrazoia ematen dit denbora guztia. Une oro obra gehiago dela. Egia da, bai. Hori egia da. Eta, zegoen esaldi bat, ez dudanago goratzen norena zen, esaten zuela, mundua dela, mundua dela aurrekoaren ondarretatik eta etorkizunaren artean dagoen andamio bat. Osea, mundua dela andamio bat, berreskuratu dituen aurreko ondarrak eta proiektu ez amaitu bat, etengabe, andamioak daudenak eta planoak daudenak. Ez que... Zerreri esaten duzu. Osea, ez un... Queda metafora bat. Baina, zerbait zehatzari buruz ari zara. Ez que niri asko gustatzen zaite esaldi bat, de hecho... A ver, esan. Dela, amaitu... No, erortzear dauden eraikinek, los edificios en ruinas, me aparecen como
edificios sin terminar, como proyectos sin acabar. Ya. Bueno, oso niri... Beste esaldia zen... niri gustatzen zait. ¿Cómo es? De repente poesía... Ja, podcast de baten poesia. honek. Bueno, ez dut gogoratzen nola den gazte laniaz. Bueno, mundua aldamioa da. Mundua da aldamio bat. Orduan, irudikatuko dugu zer egingo lukeen jendeak, tribu urbano desberdinek, edo, bueno, tendentzia sozial desberdinek andamio horren aurrean. Lehenik eta bain aurkitzen dugun lehenengo jarrera dela oso sintomatikoa gure garaiari dagokiona, dela errealitatearen ukapena. Hau da, asola gabekeria bat, edo, hobeto esan da, asola zaizun plantak egitea. Ze realitatean jendea dago negarrez barrutik, hori dago meme bat horrere. Hor aurkitzen dugu adibidez nihilismoa, izango litzatekela egiten duztela plantak etzaiela importa ze plano dauden andamio hori eraikin berri batean egiteko, ez dagoela mundu posible egokirik, eta por lo tanto ez duenak ez eraikin guztiak dira txarrak. Hori da. Euki dezake alde kritiko bat, baina normalean ikusten ari gara, nola beste aldera daraman desesperantza horrek. Gero, horren aurrean ere dago el gracioso de clase, hartzen duela dena ironizazioarekin, eta horri, pues bueno, egingo lioke nahiko grazia eraikitze prozesuan dagoen mundu hori, andamioa, pues, no sé, se partiria el culo. Claro, andamioa erortzea grazia egingo lioke. Hau da, askotan atera da podcast honetan, delako ere gure garaiaren zeinuetako bat, ironiak esartzen duen distantzia hori. Hori ikusten dugu shitposting, el brain rot, egitea bromako osasun mentalaren inguruan. Eta azken filan dakarrena da, realitatearekiko distantzia bat, eta esanaiekiko banalizazio bat. Eta horrek badu, evidentemente, bere arriskua munduan jokatzeko erari dagokionez, edo jendearekin elkartzeko erari dagokionez. Gero ikusten ari gara, zuzuk aipatu zu, arriskuak daude etengabe, hau da, egon daitezke tendentzia desberdinak, baina indar politiko hartzen duenak kanalizatuko ditu tendentzia desberdin guzti horiek. Gero daude, estoikoek uste dute daudela eraikin berriaren aurka, eraikitze prozesuan dagoen eraikin berri horren aurka, baina ez dira konturatzen daudela andamio horretan ere parte hartzen hartuko dituzte harriak, burpiak egiten, eta ziko dira eurek ere eraikitzen eraikin berria, baina beste modu batean. Eta uste dute daudela egiten mundu berriaren kontra, baina gezurra da. Ematen du sofrikia dela, de repente estoiko eta hitz egitea gehiago azaldu gabe, baina nik uste dut dena garela konstiente nola, sare sozialetan agertu den horlako estoizismoaren aldarrikapen faltsutu eta diskursibo bat, nire agertu izan zait tipo bat esaten duela, haber nahi dudan izan galdetzen dit niri, bidearen ikusle horori, ea nahi duen izan un seductor estoiko. Baten dizkizu trukoak ligatzeko estoikotasunez edo... Sartzen zara diskotekan eta egin behar duzu horrela, agurtu mundu guztia... Hori berentzako izango zen de perdedor. Estoiko batek egin behar duena da, jendea gezi tratatu eta agertu inoren beharrean ez dagoen izoma. Eta esaten dute gainera, bizarra mosteak ondorio fisiologikoak dituela. Bueno, oso estoizismoaren izenean, segurako movida, turbio, reakzionario, machista. Hori ikusten dugu meritokraziaren ideia. Gero nahi dute saldu bizi estilo hori dela eskuragarria mundu guztiarentzako, eta gezurra da, azten zara ikusten euren morning rutinak, eta dira pijo, oza, dira kriston pijoak, ez dute inoiz etxea garbitzen, gero azten dira daude lanean eta esaten dute, orain mindsetting, orain holding, orain no seke. Orain emailak revisatuko ditut. Noiztik norbaitek erabaki aldu zer egin behar duen lanean. Noiztik norbaitek revisatzen ditu emailak. Eta azken finean horrek eragiten duena da langile klasearen desesperazioa, kriptoak eta horrela nik uste dira ludopatia forma berri bat, fitnessa en plan elikadura nazmenduak eukitzeko, bueno, balio dekadenteenak, vamos. Orain esan dugula emailena, ni ari banai sentitzen mundua amaitzen ari dela da, amaitu zaidalako, abisatzen diteten gabe, nire Google Drive-eko kontuak estande egingo du. Ez zait gelditzen... Nirea beteta dago. Ez zait gelditzen, eta kezatuta nago, momentu batean ez zait email gehiago sartuko. Ditut 3.000 irakurri gabe, eta... Baina hori da munduaren amaieraren zeinu bat, ez? Zer ematen du ez da amaitu bat amaitzen da? Google Drive. Ja, hori egia da, nik daramat memoria berriarekin, oza, memoria beteta bastante, baina jarraitzen dizkidate sartzen gauzak, Bueno. Eta gero horrere, oso arriskutsua da politikoki, nahi digutelako irudikatu gure buruaren agentzia faltsu bat. Hau da, ez dizu erakusten, edo ez dute erakusten, zeintzuk diren arazoen erroak, baizik eta egin behar dena da, arazoekin
biziraun, eta gainera kejatu gabe. Eta hor daude autolaguntza liburu nazkagarriak, nola ditzen dau, la Marian Rojas hau nazkagarria, egin du termino bat, la persona vitamina, hori agertzen da pila bat Instagramen. Bai, persona, no sé qué. Bai, da termino horren sortzailea. Deitzen da Marian Rojas, eta gero, eukitu deklarazio nahikotxo, eskontza homosexualaren aurka, esaten jende homosexuala sartu behar dela rekonversio terapietan, eta nahiko jarta, osea, ikusteko nora gara matzaten ideia hauek. Gentuza orotarikoa. Hori da. Gero, daude, konspiranoikoak, uste dutela, igogailua, osea, andamio hori dela portal bat Antartidara sartzeko, kontua da dela askoz txarragoa, osea, da portal bat infernura igogailu hori edo sortuko den mundua, eta hori da euren arazo nagusia. Identifikatzen dute dagoela sistema como trukatuta, eta egia da, sistema trukatuta dago. Kapitalismoak eskutatzen duelako klase dominazioa. Konspiranoikoek aurkitz esaten dute, dago klase dominante bat, besteok gaude esplotatuak eta gainera ideologizatuak sinisteko edo horren alde goteko. Premisa egokia da, dena desegokia da analizia. Eta ondorioak, ziburan. Hori da, eta ondorioak Antartidara jutea giganten bila eta ez dakiz zer. Pentsatzen nuen esango zenuela, konspiranoikoek ikusten dutela andamioa eta ez direla azpiti pasatzen, nola ditzen zaio horri? Katu beltzen asuntoa eta? Ai, supersticioso. ¿No? Supersticioso. Zu zara supersticioso. Zu botaka. Kasi atera zait. Zu zara supersticioso. Esan zen ezak. Ni naiz ticioso. Ez naiz hain ticioso, supersticioso izateko bezala. Zu zara ticioso, te pega. Ba, andamioekin batzutan pentsatzen dut bialdiz. Ez dut izan nahi, baina esaten dut. Eta baldin bada baiet, seko estatzen zait niri aburua kapotik ibiltzea. Nire amak ikusten duenan hilegorri bat ikutu berdu botoi bat. Ostra, hori... Eta ez daukanean doa Gran Biara erosten du... Ez broma. Doa arropa denda batera erosten du eta... Botoia? Ez, hori ez. Baina ikutzen du botoia. Bueno, sin más. Ikutzen du botoia. Egiten du, bum, un pelirrojo. Zer esango nun? Eta konspiranoikoek ere, zuek esan duzu, amaitu... Bueno, ez dakit esan duzu, nago gazmatzen zer esaten duzun gero esateko nik jauzak. Amaitu bezaketela ere, movida turbioetan, zebeitu ere fasismoa, ze teoria konspiranoiko hartzen da bilen de la teoria del gran reemplazo, entzun dugu askotan Roberto Bakero hitz egiten Eurabiaren inguruan, Agenda 2030... Islamerria. Hori da. Bai, edo, orokorrean antisemitismoaren asunto guzti hori elite judutaren izan da ere, bai, nazien justifikazioa. Bai, beti danik edan izan du irrazionaltasunetik. En vez de señalatu burguesak haien jabetza formaren gatik eta horrek dagarren esplotazioa, zentratzen dira, ez tegiz ezagarri. Bai, eta personalizatzen dute zapalguntza, pues bueno, estrukturala den gauza batean, bai. Gero, orokorrean, oza, tartekagoaz denbora guztian aipatzen fasismoa, ikusten ari garelako fasismoa ari dela kanalizatzen tendentzia guzti hauek, baina, bueno, orokorrean fasismoak nahiko lukena da ondarren edo aurreko eraikinaren elementu batzuk berreskuratu, igual ordenarekin harremana daukatenak, autoritaterekin harremana daukatenak, eta ikusten ari gara nola gaur egun, jaipatu askotan, milaka kanalen bitartez lortzen ari diren indarra. Ez dakit ikusi duzun azken aldian dagoela, esaten dutela moda berria dela fasismoaren normalizaziorako teknika bat, nik uste dut dela bastante konspiranoikoa, baina oraintxe bertan ari direla batez ere emakumeengan generatzen moda batzuk de clean look, tono beisa... Hori bai ikusi dudala. Como rekatau, como emakume garbiak... Eta bizitzari kolore paleta zehatz bat, esarri nahiko bat zenio bezala, orokorran dago laututa, kolore otxan moduko batzuekin, eta umei enbede gutxi jolasten, olako, jo kasi, triciklo gorri batekin, erostea guztia, Instagrameko feed korporatibo bat, kombinatu behar duela umearen arropak sofako kojinarekin. Beitze zaie base mom. Base mom, hori da. Eta gero dago almond mom, baina ez du manejatzen nahi beste kodigo. Almond mom da dituela dieta, osea, bakarri dituela como esnea sojarena, no sé qué. Eta sortarazten didela TCAak. Sortarazten die TCAak euren semea la behi, hori bastante turbio. Eta lehentasunezkoa da. Bueno. Fasismoa, azken finean. Zer esan, ez da, 14. kapituloan ja, berdinari bueltak ematen. Eta gero, karo, dago sozialdemokrazia, eta sozialdemokraziak, so bad. Sozialdemokraziak nahi duena eginda berreskuratu aurreko eraikineko beste elementu batzuk politagoak, no, mundu guztia zoriontzua zen, garaio paroak zeuden,
Eta karo, horregatik ere ematen du fasismoa eta sozialdemokrazia direla antagonikoak, biek nahi dituztelako berreskuratu gauza kontrakoak, baina kontua ez da hori, kontua da biek nahi dituztela berreskuratu aurreko eraikineko gauzak, eta hortaz oztopo bat direla eraikin berri bat sortzeko gure terminoetan. Eta ikusi zelako gauza egingo dudan, Andamioi buruz ari garela, zer ikusi daukat sozialdemokraziak eta desokupak, aparte de justifikatzen dutela jendea etxegabetzea, pues dedikatzen direla andamiajea estaltzera, no? Sozialdemokraziaren alegorian sartuko bagina, eraikina erortzen ari da, eta haiek nahi dutena da, simulatu aurreko eraikinaren lehioak oraindik hor daudela, eta eskutatze... Bai, jartzen dute... Bueno, lona bat. Bueno, eta... Besterik, bai. Gau saltatzen dena. Zer gertatuko litzateke edo zein izan beharko litzateke proposamena? Claro. Nahi duzuzuk esan? Ez esan zuk. Komentarioarena? Bai, esan zuk. Lehen egon gara guri txorakeriak iruditzen zaizkigun zenbait komentario jartzen, baina ipatu behar da ere, eskertzen dugula jendeak gauzak galdetzen dituenean, edo zentzuzko gauzak esaten dituenean, eta aportatzen duenean apur bat belarrejana den gauza guztionetan. Eta egia da, behin heldu zitzegula mezu bat, eta oraindik ez zaio erantzun uste dut, eta barkatu gure karaja edo zain nola esan, baina tipo batek galdetzen zigun tal cual, uste dut gerraren kapituloan, ondo bat egiten zuen analiziarekin, zalantzari gabe kapitalismoa da gerren jatorria, eta kapitalismoak irauten duen bitartean beti egongo da gerra, eta galdetzen zigun. Orduan, zein da? Zein da movida? Zer ari zarete proposatzen? ¿Qué propones, kompa? Ez? Básicamente. Eta hori hitz egin genezake labur, ez? Por si acaso norretik ez duen ulertu, 14 kapitulotan. Liteke guk ere oso ondo azaldu ez izana. Guk proposatzen duguna da komunismoa inoren sorpresarentzako, edo igual komentariotako jendea harrituta dago ez duelako entzun. Eta ez receta magiko bezala mundu fantasioso bat zein agertuko den asko itxaroten baduzu eta asko desiratzen baduzu. Sagutxo Perez bezala. Komunismoa da klaserik gabe eta zapalkuntzarik gabeko gizartea. Eta guk planteatzen duguna da, hasiera batetik, oraintxe bertan proiektu hori porrotean dago, baina berraktibatu daiteke ziklo bat poliki-poliki horren zimenduak jartzeko. Ez gaude ados mundua amaituko dela, ez gaude ados ere ziklo berri honetan aplikatzen diren planoekin eta andamioekin, gure ustez dinamitatu behar dira andamioiek, ez gara lehenengoak hau esaten, proiektu historiko oso bat dago hau saiatu izan dena, guri dagokiguna da berreskuratzea proiektu historiko hori, eta ez kapitalismoaren urrezko garaiak, baizik eta komunismoa edo komunismoaren saiakerak, eta zentzu horretan gure ustez mundua ez da bukle bat, ez dauka amaiera itzia, mundua da espiral bat, eta por lo tanto dauka amaiera irekia. Wow. Eta historiak guri eragiten digu, baina guk ere eragin dezakegu historian. Ez oso ona, eta hori, andamio erortzen ari da eraikina. Agian bai, baina zer egiten duzu zuk horren aurrean? Aguazen zerbait egitera, no? Hori da mezua? Hori da. Amaitu dezakegu honekin, eta gaur, temporada amaitzeko. Ez da gizarra gehiago esan nahi zenuen. Temporada amaitzeko. Temporada hasi genuen bezala. Eta temporada erdian deskanso bat hartu genuen bezala. Buklea. Erabiliko dugu, jende guztia desiratzen ari den botoia hemen, konbokatzeko programa honek eduki duen, gonbidaturik bereziena, dela Pello. Arratsaldeon, Pello. Bai, lehenengo eta behin. Arraro ikusten zaitu, Beti esaten duz, lehenengo eta behin. Bai, aurreko programan. 13. Hori da. Zenbaki bat, zinetara batzuk ez diren heltzen guztiz, ez da? Batzuk ez dira. Aurreko programan, aitatu nindu zuen, ez da? Agertu nintzen. Nik esan nuen ezinela inzarra. Bai. Zuk esan zenuen zaharra zela? Ez, nik esan nuen ezela inzarra. Zuk esan zenuen inzarra zela. Kontu da, viejo bat nintzela urten zan. Zan zenuen zu. Nazionalki jendeak hori nintzen du. Nik enneuke gureko itxura hori ukindegin jendeak, ez? Claro. Iritzi hori ingurun, ez? Orduan, beste barik, bonekan balabu. Nau, gazte planean. Enuke, gureko lar denporagon honen inguruan berbaiten bez, hau obviatu eta ala nuestro, bale? Krisi bat eduki duzu eta hau da erantzuna. Gura dut, itxura honekin, gogoratzea jendeak, no? Dekrepito, bien. Dinot, nire zopusin hau, hemen nahuelako, eta hain posin hau, sorpresa bat dakartela. Ados. Beti eskertzen ditugu zure sorpresak. Bai. Dinot, zimaz, kontu da, ni oso fana nazela zuena, baina badeko beste pertsona bat, nire familien, bai, oso fana dana zuena. Bai?
kontua nik aitite bakarra dekotela, aurrekoa justo programan neuela direktuan ikiatelako oinazko azurbetea zatraganteta, baina, bueno, baigot beste bat, ezta? Genetikak eta herentziak eta daukana. Dinot, kontu da, bueno, 82 urte deko zelaia. 82? 82. Ez da inbeste. Ez da inbeste. Eta, bueno, interesanian ona torri behar nintzela, eskatu diozten. Benetan? Bai, epello, deitu direktuan, zau direktuan da, eta egizuen, baina direktuan da. Deitu, eta nik, eskertuko ziet, indako dana, eta hori ordu. Bale, itxeringo dugu zure aititerekin. Fan helduak eskertzen dira. Bai. Ez da hartu posten, saiatuko naz, hemen dekot prest ja deitzeko. A ber sortea da bant. Abisatu duzu egon bar dela mugikorra Bai. pendiente. Bale, orduan ondo aterako da. Ba, Aldo hitz egin guk ere edo zuk hitz egin duzu berarekin. bueno. Nola ditzen da? Bai! Aitite, Pello naz. Pello, zela gabiz! Ondo, belarrijanan, hemen. Kaixo, Ba, aitite. esango... esan- Ese zuzukin berba. Ez dago koberturera. Ba, belarrik... A ver, hostia, zuk berba normal. Ez, programa basauz! Kontu, esan! Ez, joder, dago atzerapen bat, ez da, vale. normalin berba. Esaten eutzun, Normaliteko berba. Igual da Bluetooth. Ez da, zenuin jesu... Bai, nik normalingo berba haitik, Bai. Iate, Joder. Pello! A ver, Bai, ez da... Pello, zer ditezu, Ai, bihotza! Aitite, bai, moztu, cago en Dios. Ondo dago. Neuzu berriro. Deitu berriro. Batetik biko zen, bai. Bueno, ez da barik, ez Deitu. dugu garrantzi oneri bezen. Aitita, nire eriozari ez daitzugun garrantzirik, emon, dietante gai, ez? Zertan zenbizien berra baituzu. Baina... Ez digu zer esan. Ja, esema, hori fana sala, eta gure segura... Nola ditzen da, bosen, nola ditzen da, zen. Nola ditzen, nola zuen izena. Ditzen Pascual, Izena da. tal cual, osea. Ez, baina beste barik, eneuke gureko lar denpora, como esan da, lapurtu edo, amaiera da gaia. Bai. Nik uste dut importantea dela geusek jakitea nos ta zelan amaitu. Hori adiez, Kurt Cobainek, ez? Amaitu bizitzarekin, geusekin, ez? Zudek esango zenduen badakizuela amaitzen daulan proiektu bat, harreman bat, ez dakit. Zaila da, zalantzeri gabe zaila da. Depende zer. Ja, bai, bueno, importantea da, Nik esango nuke nik badakitela, amaitzen, bai, proiektuk eta, adibes nik, bueno, nire aitarekin daukadan harremana, bueno, nik amaitu nuen, ez? Pregunto zeratik amaitu nuen. Zerratik amaitu zenuen. Hostia, hartu netu zuri. Claro, Amaitu duzu galdera, gero. Ez, baina, Azalpenak amaitu behar dira. bai, no sé, amaitu da gauza batzuk, bai, ez? Bai, jo que sabéis, epoka batenik, bueno, erabaki neuen alkola itxitia. Ez? Hostia, no? Erabaki hona da. Erabaki da. Eta, bai, hasta, epoka horretan, neuen eraten alkolik, epoka abstemio moduen edo dekotena, bueno, epoka abstemio hori amaitu zan, ez? Adibidez, bueltena, alkolea, berriro, egunero, eta ondo. Hola, txe, orduen... Beti bueltatzen gara zoriontzu izan. Hori da. Nutella... Kontu da, nire ustez, amaitzea gauzak importantia da, beti be amaituko dan horrek, batan bateri ardure botzo. Claro. No, ahi, jode, amaitu zanean, jo que zen, apagoi. Apagoiak abesan, eskertu gendun, ez, estualdia, ez, irutetan, igual, kaixo zama, eta san, baitite, eta, baina, bueno, no, amaitu da, jo que se, ardantzan bizitza, ez, hori ardantzako ardure, pito, edo, jo que se, amaitu da, kobize, hostia, kobize, pasan ordue, oin, amaitu da, ETB-ko kiroletako kalgoan kontratue. Zagutik hartzen, Arture. Baina dago bat konkretua. Ez dakit, ez dut Arture. Vale. Claro. Orduen, nik gure izeno jakin, ia batan bateri, belarri janak Ardure. Oso galdera pertinentea. Ostela, bueno, maitzen baba, hasta okei, no? Gehiagi azaltzen ari gara hemen, amaitu da... Ardure zonek. Bueno, goazen ikustera kalean, ez? Ados. Hanek lehen komente du bai apur bat, ez? Urtein garelaren, bueno, elkarrizketan antzeko batzuk itera jendiari. Ikusi da egusen eta... Ikusiko ditugu.
Haupa, peioni nos bilnaz, eta hau da Donostitik pisu etopetan. Ez que broma da. Urten askaletik ia batan bateri ardure otzon Belarrijana akabetiak. Galderatxo bat podcast baterako. Perdona. ¿Te importa que grabemos una pregunta para un programa de radio? No. Vale, bueno, ahora la temporada guztia, ¿vale? Opa, markatu. Ardurezu grabetia, momentu beten galderatxo bat podcast ez, eskerrik asko. Bitu, urrengo gabe gauza bera, bitu, Opa, markatu, gauza bat. Ardurezu ez... Opa, perdona, galdera bat. Una pregunta, solo. No, ¿qué es? Turistak, Donostin. Dana ondo. Markatu, galderatxo bat. Ez, vale, oso ondo. Artistak. Donostin, dana ondo. Zueri pena motetzue Belarrijana amaitu izena? En castellano, perdona, no sabía que es un podcast comunista. No sé si sois comunistas, vosotros no sois... Yo un poco sí, pero no lo conozco. Pues mira, qué pena. Ia ezagutzen duzuen edo entzun duzuen noizbait Belarrijana programa. Eso está. Bueno, normala da. Se termina un programa de radio que se llama Belarrijana. ¿Os suena? No. Esto es Galakizu zertaz doan programa edo. Nik ikusi nuen Gaztezulun publizitatuta, okerez banago garraungo gaiak eta okerez banago sexualitatea, ez? Iseleike, si te digo que te ha terminado el programa o el podcast de radio Belarrijana, ¿qué sentirías? ¿Te daría pena? Me daría pena. La verdad que sí, ¿no? Claro que me daría pena. ¿Conoces el programa Belarrijana? Muy poco. Podcast Belarrijana will finish today. Okay. So, we are so sad, the people are so sad. To be honest, if it's sad for you, it's sad for me as well. But I don't know because I'm just visiting the Basque Country. Zu, barkatu, Belarrijana da kizu zer dan. Da podcast bat, mugimendu sozialistak egoiztua, orokorrean helburu moduan daukana ulermen marko komunista bat eratzea. Zer ikusten zuen kontua? Ahí está, ondo, está. Zuek ezagutzen duen komunista sariela edo... Komunista sarie zuek? Vale, o sea, indefinitua, principios. Yo creo que hay bastante de izquierda aquí. Sí, ¿verdad? O sea, tendría que seguir el programa, ¿no? Hombre, eso seguro. Bueno, se agradece muchísimo. Por lo menos por mi parte. Es que no sé. Yo no soy comunista, ni de Yo- derecha, ni de nada. Ni nada, ¿no? Como ambiguo. Yo el corazón lo tengo comunista. Komunismoa, zatez. Komunismoa gaur egun komunismoa hilda dago. Hilda dago, ezta? Hilda dago. Bai. Bueno, a ver, karlismoa eta komunismoa gaur egun daude berdin bizirik. Antzera. Zuek ikusten badozue BJ, badakizu zer dan? Zagit. Berez da, Basaguren Jon, eta da, Izaki Gardenakeko abeslari baten izena, oso fanak garrelako bereak. BJ, son iniciales de Batzoki Jeltzale. Sin más, es un sentimiento de que pensamos, bueno, que el Jeltzale Tasun ese está un poco perdiéndose los Batzokis para volver a meter lo que es la tradición aranista, ¿no? En el País Vasco. ¿Cómo lo ves? Que bien, eso está todo bien. Eso está bien. Hombre, Está claro, bien. Vale. todo lo que sea potenciar tanto el euskera como el tema del habla. Sí, el tema del racismo al final, porque con Arana es importante. Vale, muy bien. Qué asco, ¿eh? We want to spread the communism in the Basque Country, and we are trying that, but it's so hard sometimes. So that's the point. So I don't know. Maybe it. So why are you ending the podcast then? It's just not effective. Yeah, that's it. Okay, I think okay. I'm Where are you not the from? right person from Poland. Okay, or Poland. Okay. A pleasure. Cheers. A pleasure. Good luck. Hai, agur. Bueno, emon dugu buelta bat Donostitik eta San Leike, orokorrean Belarrijana ez deuela bere amak ere ezagutzen, ezta? Beste barik uste dut zilegi dela honek B eta J honek hartzea eta mespretsuz botatzea ametik dagoen lekurik altuetatik, ezta? Bueno,
ikusi dugu, ezta? Bai. Nahiko aho batez esan da, ez dela bereziki ezaguna, Belarrijana. Euskal Herriak hitz egin du. Ondorioa zen ez genuela grabatu behar, hau. Total, Ez geniolako eman behar gehiagizko Egia da. garrantzia maierari, etzaiolako inor importa. Egie da bebai, Garabeixen espagendu kontu, eskendu leukiko adibidez gizon hori, no? Como racismoa, auspotzen, Gero esan dezatela ez dagoela biraketa autoritariorik badago. Belarrijanan ere badago biraketa autoritario. Hau? Boom, adibidez. Esan diozu justo ez dagoen bakarrari. Nola da? Ilegorri bat ikusi eta Bien. ikutu. Besterik Botoia. barik, kezkagarria da, nire ustez islada bat, komunismoaren porrotarena da errua ez gurea. Claro. Ez? Historia dauka Claro. Belarrijanaren ez arrakasta masiboaren... Claro. Errua, bai. Marsek apurtxo bat hobeto, inizengo baleu, ez? Ba, bueno, agian igual gaur egun, ez? Hau izango zan beste mozat. Egia da, tia. Besterik barik, nire ustez dauz bi atara bide posible paradigma honen aurrean. Bat, sakutik hartzen Belarrijana, sakabo, eta geratzen da, ba, ez dakit. Oroitzapen polit bat. Hori da, oroitzapen polit bat. Eta bi eriotz. Hori da. Beste bide bat da, jarraitzea. Ezta? Bai. Eta ia, egunen bate behintzet, ez, ba, ezagutzen duzkun. Ni bigarren aukeraren aldekoa naz, eta zentzu horretan gureko nuke, nire alea jatu Claro, ere. guk esan alko genuke, ez du inork entzuten Belarrijan orduan utzi behar dugu, baina ez du inork entzuten orduan jarraitu behar dugu komunismoa kultura. Hori da, ez gu ez gara errenditzen, eta Hori etxo, da. ez lehen esan duguna, egongo da, presumiblemente, bigarren demoraldi bat. Orduan, adi egon zaretara. Bai, prest gauz dana emoteko gainera, ez? Ikusi aldazten moduen, ezta? Bien, besterik barik, gureko nuke irakurri testutxo bat, helburua hori da, burua da, auspotzea. Nire gustatzen zaidana da, hasi ginen moduan bukatuko Hori da. dugu, zure testu batekin eta Ados. Bai. buklea, Bai. zikloa. Berez amaieraren inguruan Bai. da, gainera, así que nik Ondo. dut bukle moduan, bueno, espirala, ez dakit, ondo? Bai, Busral. Edo? Bai. Edo Zipeo eskle. bat. Edo bus lai... Buzz Lightyear, hasta el infinito y más allá. Hori da. Vale, ados, besterik barik. Ondo. Vale? Amaitu da Belarrijana, janda Belarridana. Izan da Belarrijana, eta orain da Belarri zana. Edo Belarri joana, edo ze barripana, na. Barras. Amaitu da Belarrijana, eta amaitu da pixkana, zuen eztarri bana entzuteko plana. Amaitu den moduan, garaia den orduan, testu ontako zentzurik bako herrima lana. Berez, dena amaitzen da. Amaitzen, bukatzen, edo nire gustukoena. Akab atzen. Nahi eran, baina dena dauka hasiera bat eta amaiera bat. Denak ez, ze infinitua kontuan iz... Txapalaz, ea sorti pixka batekin zure bizitza ere amaitzen den. Kazefeka. Dena amaitzen da eta horrela behar du izan. Adibidez, egunen batean, amaitu behar da YouTubeko Antonio Lobatoren iragarkia. Amaitu behar dira Jon Maiaren bertzoak. Adibidez, bai. Dupla, taldea, amaitu beharko da. Nik, ez? EH Bilduren eta EAJaren arteko sexu harremanak, uste dut hori be, akabe leikela, ja. Amaitu da Euskal azentua. Orain amaitu da kubatarra, no, ja. Amaitu behar dira esaldiak, ze bestela ez daukate sent, eta amaitu behar dira bromak. Une batez behintzat. Horiek ere amaitzen direlako, aldian behin. Horrela behar du izan, amaitzen diren moduan euriak, eta gau hotzak, eta egun hotzak, eta egunak, eta asteak, eta hilabeteak, eta hilbeteak, hilez beteak. Horrela da, eta gehiagitxotan ostera, etzaigu gala gauzatzen. Noizik behinean, gauzek amaigabeak dirudite. Ematen du ez direla amaitzen, ez direla akabatzen, eta ezin dugu gehiago, eta gu akabatzen gaituzte. Bestetik, nola eskaituzte ba akabatuko? Lehenik hainbeste zapalduaz, txikitu egiten bagaituzte gero, azkenik seko desegiteko. Hala, itxuraz akaba ezinak egin dituzten munduek, egiaz gure mundua desegiten akabatzen dute. Eta ordoa munduan zehar, giza aberea, leteren hitzen atzetik, makurka eta poliki arrastaka bidean, bizkarrezurra oker zerbitzuko lanean, bururik altxagabe. Amez bat berotzeko astirik izan gabe, iraungo duen egia bat ezin erditurik, birauka beteaz bere bakardadea, badoa eta badoa eriotzaren bila giza aberea. Kolektiboki buruaz beste egin aurretik, barre egingo diazue, baina akabatu beharko lirateken Mr. Wonderfuleko katilu batek esan lezakeen tankeran, horrelakoetan, eutzi gogor.
Horiek ere amaituko dira eta. Zin dagizuet. Akabatuko dira, guk akabatuko ditugulako. Akabatuko ditugu bizitza miserable horiek. Akabatuko ditugu etxegabetzeak. Akabatuko ditugu gaztetxeen kontrako erasoak. Gazteen kontrako erasoak. Erasoak. Akabatuko dugu komunistoi esartzen diguten beto politikoa. Emakumeen aurkako matxismoa. Etorkinen aurkako arrasakeria. Arrasistak, fasismoa. Kapitalismo basati bihozgabea. Langile klasearen bizibaldintza negargarriak. Bizitza negargarriak. Akabatuko ditugu horiek guztiak, eta mundu hau amaituko da. Eta desagertuko dira enpresariak, politikari profesionalak, eta aurreko bien zerbitzura dauden txakur bihozgalduak. Egun batean, hori den amaituko da. Horrela behar du. Amaitzen diren moduan euriak, eta gau hotzak, eta egun hotzak, eta egunak, eta asteak, eta hilabeteak, eta hilbeteak, eta oksigenoa. Artean, eutzi gogor. Noizbait horiek ere amaituko dira. Eta beti erekoenean amaitu ere, gainera. Ez baitira beste gauzak moduan berriz inoiz jaioko. Ez ditugu berriz munduratuko. Egun batean, mundua sortzeko, munduak akabatuko dira, bai, badakit. Eta orduan azkenak izanen dira lehenak. Eta helduko da mendekoaren eguna. Helduko da langile klase antolatuaren iraultza komunistaren egun sentia. Eta burgesia zapaldua izango da. Labezo morro zikin baten moduan. Zapalduak izan garenok, baino ez dakigun legez zapalduko ditugu zerrin azkagarri guztiak. Inoizko gorrotorik sakon eta sintzoenarekin. Eta zin dagizuet, mendeku handiz eta sumindura bortitzez, etorriko naizela nire nahi arrebak pozoitu eta desegin nahi dituzen horiek sigortzera. Eta nire izena peio dela jakingo duzue, nire mendekua zuen gain erortzen denean. Gora entolakuntza komunista, gora irantza sozialista, zutik lurrea kondenatu. Gure gonbidatuak ezin izan du bere tartea amaitu. Guk ere podcast hau amaitu ezin dugun bezala. Hurrengo denboraldian ikusiko dugu elkar.